Kaixo, zen moduz txorienetar guztiok, zen moduz zigoriturreta? Oso, ondo, Patricia. Ondo, behitxu, gaur ekarri got berriz be, biribilkisa. Bai, txal biribilkisa. Oindala gutxi ekarri gauen, itxeko hau karpatxoa, bitelo tonatoa, eta gaur ingo errezta bat askoz be tradizionalagoa. Betiko klasiko handia. Orduan ingo betiko klasiko bat, eta gero zigorrak ingo dau bere 2.0 bertsioa. Jo, ibili nintzen saiatzen eta ingo duena berrera bilingo du beste zerbaitetan. Bai, bertsioa saiatu nintzen beste modu baten, beste forma baten moten, baina... Ja, kantzauta zauzen ez da. Buruak izotzen guan. Berrara bile ingo dut, eta Patriziak indezalda lana. Bueno, nik ingo lana gaurko honetan, baina, lana hundirik be ez dauz, zuek egin dozuenak noiz baitxerrez dau, bakitzue, oso erresa dela, ez? Biribilkia, saltxan. Kontako zuet, zela itxe duten nik, lehenengo aragisa lotu itxen da. Gero, kasola baten ondo kosinatu, tipula, azenarixua, berakatza, iltziak, kaiena eta perresil freskua, erregoziko 10-15 minutuz, gehitxuko zau aragisa, ardua eta salda, eta kosineko 2 orduz, saltza birrindu, biribilkia xerratan moztu, bitxartian ingo patata krema bat, da, zerbitzauko, patata puria oinarri bezala, xerra gainean, saltzia, da, zuek danok ezagutzen duzu, nik pentsa dut biribilkisa esaten dut zuen bakoitzian, mundu osoa, burura etortzen da, platerro hori, xerra batzuk moztuta eta saltzakin, gero guarnizio moduan erabili ilar batzuk, txampiñoi batzuk, pure, patata pure bat. Hori jardinera da igual izango zen gehiago edo. Baina hori klasiko handi bada. Barazkiak lehen gure garaian beti ilarrak, azenarioa eta patata laukitan, eta hori saltzan zegoen edo zinaragintzako balio zuen, denentzako. Eta gehien bat hori, xerra batzuk eta saltzan. Nien eiz izan inoiz oso biribilki salia, Ez? Iruditzen zai beti... Azkenen gantza ez dauko eta batzutan apura lehorra, ez? Lehorra, hori basaltzan juten dalako, baina egia da, horrela prestatuta egia da, nik beti, eta guri holan erakutsi ziduten prestatu, eta gero egia da, urteekin eta beste era batzuetara prestatu izan dudala, eta gehiago gustatu izan zait. Baina betiko era tradizional, gozua dago, ez dut izango, ezin dut ikusi, ez, ona dago. Baina ez dala, garai batean zen, kriston, toki guztietan joan, eta biribilkia. Egunetako menuan da, nik ez gaur egun be, ez dala iguala inbeste hitzen. Aurrekoan, egon ginen hor burrukan, kordelakin, hor aragisa lotzen ez dakizer, eta aurrekoan esan zuten arategikuak. Gure zuolako sare bat itxia aragisa lotzeko dezetan, bai, gurot. Ordua, behitxu, orako soka batekin, ez dau faltan. Orduan, hau lehenko ingo plantxan, hau geisha berotzen danean, eta saria jartzen jako edo kordelakin lotzen da, azkenean biribilkisa apurtxo bat, apretaua joteko, joateko hor, trinko azkenean, bestela, geisha zabaltzen da, eta gure duguna da, aragisa egotia, hor, gogor. Tente, orduan, itxoengo apurtxo bat, zehau lehenko ondo gorritxu bida alde guztixetatik, gero atara, barazkisakein, eta gero berriz barrura. Nik esaten ibilen, nik geroztik izan dut txingarretan parrillan, familia zuain, eta biribilkia labean erreta, txingarretan. Txingarretan zenba denbora? Temperatura altuan jarri, suabe, eta txingarretan egoten 2 ordu egoten zaran lasai, igual bilduta edo, paperin bilduta edo. Bere hortan hartu, altura gehiagot, alturakin jolazten duzu, hau da, burduntzi izan bilotza edo arkumia egiten duzunean moduan, ez? 3-4 ordu joten dian. Baina, lagunakin, prozedura guzti hori, zua montauan egon, pikatu zerbait hartu, bueltaska bat eman, eta honek ez dauka zeintzan diri behar, noizean behin pixka buelta bat eman, txingarretan ite mazuet, eta ez dela etxean txingarrik ez daukagunez, labean erreta ere oso goxua geratzen da. Labean erreta ere indezakezue, holako beste aragi pieza bat izango basan moduan, hartu, eta egiten duzu eta listo. Baina, esatanakoa, Patrizan dena lehen, klasiko handia betikoa izan da holan, saltzan. Nik etxean, lapiko askarren egiten dut. Egin izan dudanean, zein izan dut, lapiko askarren. Guk gaur kontame hementxe hasiko gara itxen, igual hementxe ingo, baina nik etxean injakua lapiko askarrien indot. Lapiko askarrien berreta mar minutuan. Denbora kontua da. Bai. Ez da itzakiari. Aragi hori, azkenean, nik esan duenan, zati da, lehor aldera zatik, koipe gutxi daukan aragi da, azkenean hor, hor egiten da, hemen aipatu genuen, erdeaz metxatu esaten dana, urdaiztatu esaten da euskaraz, eta hori esaten da, metxadora bat urdaitzteko
gailu batekin hartu, sartu, eta erdian sartzea horrelako koipea, ero batzuk barazkia sartzen dizkiote, eta mozten duzunean, horrek usten dira, inalda, barruan barazkia sartuta daudela. Hartu aldituzu, azenario atalakero, laban bat fina eta estua. Sartu, pixka gorantzain, eta hor, azenario makiltxo bat, sartu barruan. Bestaldetik, zuloa inbestaldera, eta hor sartu. Eta hor sartu aldi izkezu, azenario hola nitzen da. Ez que nik hola nitzen dala, nik arategi batzutan eta ikusten dut batzuk prestatu ez nagoela, baina nik uste dut batzuk eta itzen dagoela da zabaldu, hori da beste modu bat. Eta holan bildu, ez? Hori inaldozuna bai, hartu, hau zabaltzen dizuten liburueran, horrela, liburu bat izango basa moduan, eta hori hartzen duzu, bete egiten duzu, nire zuen betegarriarekin, eta bildu egiten duzu, eta egiten duzu lotu. Baina beste da, metxadora deitzen dana, eta da, katxarro bat, dala borobila, eta erdia huekoa dauka. Ezkenik, ez dakit igual txartu dagoen esan da edo, baina aragi metxatua, ez? Bai, ezberdina da. Metxada ditzen dana, pentsatzen entzala, holan desegila. Honerkin, biribilkiarekin metxatu da, sartu indiezula, barruan sartu indiezula. Eta sartzen dira hori da, gailu bat, ez da, saldu nuen lehengunean. Izango bazan, hau bezala, hau, da, gaina tamainu berdina da. Erdia huekoa izango zan, eta zuk hueko hortan sartzen duzu urdaia, ero barazki batzuk ero. Hau, aragian sartzen duzu. Hemen dauka palanka bat, egiten duzu atara, eta barruan dagoena, aragiaren barruan uzten duzu. Eta horrekin normalean, egiten zaio, koipea gehitzen zaio, ez? Holan, xamurraua geratzeko barrutik. Guk, txerri gantzan urdaia ere zen. Baina, barazkiekin ere ikusi izan du. Nik hori ikusi dut, normalean azenarioa sartzen da, eta hori. Eta beste da zuk esaten zuen, liburu moduan zabaltzen dizute, sartu hor betegarrioan ere zuna, gero bildu, lotu, eta alabean erreta. Bai, baditu. Beti ikasten die gauza berrixak, bitxartian, bueno, hau alde guztixetatekin bida, da bitxartian joengo naz, barazkixak mosten. Azenarioa eta tipula eta berakatzan nik jarrikotzat. Gero, espezia moduan nik aukeratu ditut, bueno, kaienak emongotza holan puntu... Pikante, baitu, nik piperrin ez dut inoz bota. Bakitzu hor, labanin hartien dagoen koiarra pikantiena, gero jarrikot. Eta gero, iltziak bebai. Bakit, iltziak eta... Nena iltzezalea. Ez! Bai, bueno, haber gustaten gatzun... Zaukat oituraik, nahi dut esan... Haber gustaten gatzun errezeta honetan, edo? Nere txian beti jarri izan di, errezetatan, egonaz errezetak eta irakutzen holan desberdinak, eta ez ditzutolan iltziak askotan aurkitzu, baina ez dakit nere txian eramak beti botatzotza txerri, biribilgixai, eta txerrixana. Esan binauen, errezetak bidali nauenean txorienera, taldekue galdetu zuztien, bueno, biribilgixa zera? Txarrixana edo txalana, lan izan, txalana, zelan izan behar txarrixana. Txarrixak badauka... Ez que galdera gaina indin, eta nik sekulez duten zuen txerri biribilkia. Azkenean, bueno, biribilkia ez dakizunen zago, izterreti dator, hor dagoen, bueno, eta deitzen zaiola, daukan formadatik, hor barruan dagoen pieza bada, eta, claro, txerrikian hori da, pernilla. Pernil xerrak, eta hor, pernil xerra daudenean, hor juten die, pieza ezberdinak moztuta xerratan. Eta hor sartuko da biribilkia. Nik uste dut izango duela baita txerriak, baina ez dakit beste... Ez dakit, harakinen bat hor bestaldean badao, txoriene abildu egite.eus, idatzi mesedez, erosuek etxean baldin badekizue. Bai, komertzialkin nik ez dut ikusi saltzen da nik. Nik sekula. Hori, masaiak bai, txerri masaiak, txal masaiak. Beste pieza batzuk bai, ez? Baina... Hori izatea azpizuna bezala. Da, oiasko azpizuna saltzen da noixa hemen. Da hori, ez da azpizuna, baina, bueno, ikusten dozu da... Da badau. Bueno, ba... Eta zigor bat, hemen, ez ebe. Hemen txakot platertxo bat, ja. Bai, parazkiak ebin jamutuko, ez? Ez hau, aragisa, ja. Listo, gorritxu eta gorde. Bai, gorritxu eta ja, alde danetatik. Hauiak gordetzeko prest, eta omen, olixo igual apurtxo bat gehiago jarrikotzat, baina sartagin berdinean, hor geratu da, hori ez aragixan zapore dana, eta arrastona da, horrekin nengo barazkixak. Koipia ondo da, Hemen. Bueno, kategoria dakizuen ero, aragia kategoria ezberdinetan egiten da, lehen izango zen kategoria estran sartzen da, behia, txalataz, ero behiataz hitz egiten ari garen. Txuleta, espizuna da horre gauzak. Hor sartzen da solomoa hondia, eta hor gainek aldetik txuletak eta teatzen da ezurrakin da hori, ezurrak entzen badiozu entrekote izango zen, gero hor solomoaren atzekaldean azpizuna doa hor iskutatuta badakizue, eta hori da izango zen, estra izango zen. Hau egongo zen lehen kategoria A, gero dau lehen kategoria A, lehen kategoria B,
gero dau bigarren kategoria, eta gero hirugarren kategoria. Eta zein da hirugarren kategoria horrek? Hirugarren kategoria izango zen, masaiak, gero hirugarren kategorian be dau saietza, falda, esaten da batzen dena tripa, hori izango zen hirugarren kategoria. Ez duela esan nahi txarra denek. Baizik eta batzu direla xamurrak eta berez ez dutena behar egosketa handirik gero, eta gero pixkanaka jaisten zuen, eta bigarren kategorian daia dauzkazu aragiak, normalean, egin behar dituzula gixatuta eta iteko direnak, txankarra eta horrela, bigarren kategorian egongo zidan. Aragi onak direnak, baina behar dutela egosketa luzeagoak gero. Hori da. Eta lehenengo kategoriak, aipatu dituz. Horre, haue, eperdi alde hontan tapa eta esaten dana eta horrek, xerratako eta erabiltzen diren ataloiek, xerratako izaten dira frigituta jateko gehienak, horrek lehen kategorian egoten dira, eta horrek izterran aldean egoten dira. Hori da, presizioakin ordoia, ez? Eta presizioakin ordoia. Ez da, zuek zuen inguruan bat dago nolako konsumo talderik, guba gaudelako bi konsumo taldetan non hartzen dugun bi asteri behin erolako txal, lotea, eta lote hortan pixkat daneti saltzen dizute, ez? Xerrak lehen kategoriakoak, gero entrekote pare bat, zaieskia, gero aragi xeatua bebai, hor izaten dela bigarren kategorikoa, gero aragiak isaua egiteko bebai, eta han jartzen dizute. Bigarren kategorikoa, aragiak isatzeko, lehen kategorikoa. Azorez egona zenean, azte santutan ja, aspaldi baina. Ja, astuta, oporrak, astuta. Urrin geratzen jat, baina, han egon nintzen afaltzen leku baten oso ona, zer deitzen zen asoziazio agrikola. Beraz zan, olako, asoziazio bat, eta han zauzen ekoizle desberdinak, eta itzen zaren da aragisa, da zen, zien 70 ekoizle, danak txalanak, eta zuk aukeratu ziken, gurosuon satisa. Eta eskaintza zegoen txalan, oza, behian atal guztienak? Behian, isa guztixak, igual guztixak ez zaren sartuko, baina sekula proba duten aragirik koxuena. Oso ona jangen duen, bai, Azore zen. Koxuena. Nik, bitu hori... Eta ikuste ditzuzu, beixak eta zelai berde pila bat. Behiak asko. Behiak pila bat, eta jaten da, karo. Bai. Baukan aragia jangen duen, eta egia da, aniten dute, guri bezala, gustatzen zaie baita holan zu bizian egin da. Agian guk gutxiago egin da jaten dugula, baina eskatzen bauzu gutxi egin da, egizan. Kultura hori badaukate, eta badakite. Ez da bakarrik, Portugalen bakarrik mankaiago, ez. Aragi ona ere badaukate eta badakite nola prestatu gure zorionerako. Bai, da, ez dakit, Argentina aldian edo izaten da oso aragizaliek bai badie, baina puntua ataratze dutzue oso egin ja. Orduan, gure gusturako. Hori bai, gusto kasue da, orduan. Argentinan da Uruguayen, Patri, daukate munduko aragi honena, baina prestatzen dute gure gusturako gehiegi egin da. Eta han, guk Uruguayen egon ginenean oso aragi ona jan genituen, eta lehena burura etortzen zaiguna zen, aragi hau horrela pasa egin da desegin iten dagoen, zegona dagoen, ez? Zaporea dauka. Bere puntuan atarako baligute zer izango zen hau. Bai. Ni toki batean esan nuen, nola egin zu aragia? Gordina. Gordina. Eta ala ere, ez, lehorra, gure gusturako izango zen hemen... Pizka, kejatu ingo zinen. Atatzi izute holan hemen txuleta, desan, hau zukaldera hemen zer. Holan. Eta aragia ona. Zeran, egia da, parrilla da oikoa, txingarretan iten dute dena, eta jatetxetan ikusiten da parrilla. Eta sartzen zarenean, naiz eta ez egon bezerorik, aragiz beteta dago parrilla. Osea, naiz eta ez eskatu inork ezer, aragi egiten ari da. Denbora bia dagoelako, ez? Denbora, beraien gusturako bai. Claro, beraiek jaten dutelako oso. Nik ezagutzot Bilbon badau jatetxe bat, holan, hamburguesak eta itxe-itxunak, eta ointxe basari bat holan irabazi dau, eta lehengunen joen nintzen, eta ez dotzu aukeratzen puntua aukeratzen, batzutan normalien jatu dotzue, seguro zu puntuan, gordinik, oso egin eta han ez dotzu eusten. Zeda, behitu guk, sarisa holan irabazi gauen, eta nik aragi hau atalakotzut nik guroten puntuan. Eta ataratzen zu dolan apurtxoak gordinik, beraz, espakatzu gordinik gustatzen be, ona dau. Zenik badaukan lagun bat, berak, oso egin baina. Badau jente bate agian begietatik esaiola sartzen, nik esaut. Bai, ez, dalak gehiago pixkat, ez, esatea, ikusten dute horrela, eta ibiltzen zaie, ez dakit, begitxak itxi da. Bai, eta gustatu. Argentina aipatu duzuna, beraiek biribilkia jaten dute xerrata moztu, eta ero Milanesa erara. Irinetik, arrautzatik ogi birrindutik pasa, eta fregiluta.
Oso, Bai, oso ona, ez? Bai. Guk hemen, holan, eskalopia eta katxopua eta beste haragi batzuk itxeta. Igual, hori falda... Ipurdiak, xerrak eta horrek, bai. Bai, falda, bai, izaten da, normalean ez daukagu gaur egun oso gutxi ikusten da, baina hori izaten da, da haragi xamurra dia, baina bai egiten da, biribilduta. Baina nik xerraketa ikusi itxut. Hemen, faldako ez? Bueno, berriro be, gure txorinetarren laguntza eskatuko, berez, harakinen bat baldin badaboratzien, zer deitzen jako haragi pieza horrei da zeitzen dan horrekin, idatzi duzu, txorine, abitua. Bai, bezala hemen egaleko faldatik erortik, xerrak atatzen diren, edo ez, edo, nik egizan, ja, osidatutzen nahi zeiz. Bai, da, gero falda, tapa da, inbeste izen dauz, igual nire bai, hori... Igual konfunditzen hau ikasi genuen, ostalderitzen lehenengo maia, eta hausan, teknologiako azterketa saietako bazan, azkenean, jakin bar zen ditu, galderak zien, azterketara joan bar zinen ikasita, txalaren, arkumearen, eta txerrikien da pieza ezberdinak ezautu behar zen dituen, eta pieza horiekin, batez ere, zer rezeta inalzien. Osa, bi hiru jarri behar zen dituen. Galdera zanagian, non dago, ez dakit, txankarra. Txalaren ze, obeiaren ze atalda txankarra eta zertako erabili ero nola kozinatu. Orduan esan behar zen dut. Hemen hankabolan joaten da nesatia da, normalean erregozita jaten da, eta hortizi joazen. Eta osan galdera zaietakoa. Bai. Ikasin barzan, zaila, ez dakit. Gero, errezetak proposatzea guretzan izango izaia. Klasikoak eskatzen zizu. Hor, ja errezetak betiko. Ezitzen duen zuk asmatu hori bat. poesia. Ezitzen duen asmatu. Perretxikuekin da ez dakiz erekin. Honekin egin alduzu apar bat horrela, eta arek ez da, aparra nola ingo zu. Niri etortzen zait hori gero nitrogenoarekin nazten badu, izotz kristalak apurtu ingo dituztela bere zuntzak, eta zango zira irakartea. Hala, venga, Andrea, segitxea. Naukan, klasien ja, DBH-en beraz, imagina guain dela, espaldi izan zen, baina basauen bat nire klasien, eta berak, poesia idazten zauen orduan, igual, ez dakit, natureko azterketa baten edo gizarteko... Nola sortzen dira zumendia? Da berak kontatzen zauen hor kristoneko historixia ez dakiz eta gero zuzentzen sortzen dian irakasiak ekatzen olako isa bat haundia da. Hau dana poesia da, hau dana ez dut bihar da, baina, berak kreatiboa zan. Bai, guri nire lagun bati idatzi zion olako txapa botazio, hartu zion da bere abentura kontatu zion, ez zeukala zerekusirik galderarekin, eta esan jarri zion, imaginazioan bederatzi bat, galderan zero. Baina, eskertzen baina oso entreten itxuta egon naiz irakurtzen, idatzi edazuna, ez daukala zerekusirik galdetu dizuena dakin. Baina, horri bat egia esan, horria utzik, nik ez da inoiz utzik zerbait zurian entreatu da. Nik uste beti... Nik utzik ez. Izena eta data. Hori beti. Ostra, baina hori noberean dako bai horri bat holan zuria entreatzea... Ni gaina beti oso ikasle hona izan da, hori nagoen itxen. Ni ikasle hona, baina imaginazio handikoa bai, eta... Zuzinen klaseko horren eskolakua. Gutxi gara tiroa nundi joaten ziren jakiten nuen. Orduan hor, eiten nuen pixkat ikasitakoa gehi apaintzen nuen nire hitzekin da holan, nire erara, eta batzutan pasatzen zen da, bestatzutan, ez. Ez hainbeste. Ez, baina nik hori nahi teiten nuen, gero, berriro ikasi behar zenun errekuperak eratarako, eta hori zure buruantzako ona da. Ze beti dago martxan, eta... Karo, bai. Etxean asaltzen nuen, baina... Etzan jautzen. Bueno, errezetia, hemen txedauko gara, barazkixak, tipula, asenarioa, berakatza eta perrexia be freskua sartu dugu. Ontxe sartukotzat, espeziak. Nik jarri gotzat, 4-5 hiltza hemen ja, 5-6. Eta kaienak zenbat sartuko itxugu. Ez da, nik betu, hiltzea, ez daukat, oitureik sekul ez du, baina piperminak izate ditut etxean, baina betu... Biru bota, hiru botakotzat. Eta hori, gero, barazkixak mosterakoen eta, edozein modutara mostu, gero hau saltzia birrindu ingo. Beraz, ez da usetan olan lauki perfektu txikitan mostu bihar, ez da, olan, ataratzen jatzuen moruan. Ontxe, ona, gure biribilkixa, hemen. Jalen txigortu duguna, eta gero sartuko zaue bai, ardaua da salda. Eta horrekin egongo gara, hor, kosinatzen. Beraz, nik ardo beltza, ardo txurixan... Ni beltza, behiarekin, behikiekin beti beltza. Txurila bakarrik erabiltzen du, txerrikia, oiua, untzia, arkumia... Edalontzitxo bat. Nik holan kalkulatzen dut, edalontzi bat ardaua, 3 edalontzi salda.
edo bat lau, edo golan. Vale. Eta hartuan ontxe, aragi salda. Eta hau esandakoa, 2 ordu zuertainean, edo 40-45 minutu lapiko askarrian. Zaila jarri behar dizu, Patri. Eina egon arte. June ikusti, hartzen duena. Hor termometro bat sartu da, bueno... Ze, errezeta honekin benik inoiz, galdetu helduen bati, eta zenba denbora, inda egon arte. Oso ondo. Baina, gero... Eskerrik asko. Gauzia da, hemen, kosinatzen gabizela, telebistarako, ez? Baina, hau, gero itxen bozue, 2 ordu zuertainean, saldak, komeni dau, aragidana estaltzia, ze bestela hau lehorra geratuko da, edo besta bueltak tapa jarri, bueltaka lurrunketa gutxia egoteko, eta hau horrela, bere hortan, horrela, labera sartzen bazue, hau estofado, dituko zan erderaz, ez dakitu euskez. Labien zenba denbora, eskatzen dagoena be, esan kotza goza. Ez, labian antzera batean, kanpoan antzera batean, 2 ordu? Pixka gutxiago. Karo, garezti atarako jatze. Hori, hobetu lapiko askarrian 45 minutu. Temperatura jetxiten diozu. Ez duzu, hau 180 universalean ez da sartzer. 120 marrera, unek irakiten egoten eta kosinatzen egoten behar duen temperatura. Labean beroak gutxio galtzen da, hor dago, eta... Baina, bueno, ez dakit konbentzidu oso norbait. Betiko klasikoa, horrela, eta lapiko askarrean, askarra. Hori da, eta segitxun gatoz. Bueno, baina, atara dugu aragisa bere lapikotik, eta hemen txedakau saltza murrizten, eta ontsin bideguna da, irabiatu baino lehen, nik gehitxukotzat, hau, saltzen daue hor, aragi... Konzentratua. Aragi konzentratu krema da honek estixe ematen dauda dana. Bai, zapore altzatzeko lakoa. Hori da. Hori bai, ez du arrantzan egin, eta ni badaki zerrin bar duen biteliz, ezagutzen dut, eta piperminak txikitu inbar ditu. Bai. Eta saltza horrek, 3 pipermin izateaz gain... Bueno, mutil. Ez dakit pipermin hau ezien bere klaseko, beraien etxeko indartzuena. Hau dira, nola da, alfa arrak erolakoak izango zen. Aburot, esageraua basara, Esageraua! Atzo gero nire, asunetaz kejatzen zien. Arek ezabien pikatzen ezer honekin konparauta. Bello, hau izan alda, gaur hau jaten erreko gara mingaina, eta asun batzu jan alditugu, lehuntzeko, lasaitzeko. Beitu. Aukera bada. Bera, zuk ez dakiz egin dozun bigarren platera, baina honen soberakinekin inbiar badozu, pikante atarako da. Bai, atarako inbar dugu, horako berrera bilpen bat eman behar diogu, gure. Hemengo biribilki honi, eta saltza hau erabili behar dut. Orduan, biteli gaur posi dago, soriotzu dago, maite du pikantea, eta gaur goxo pikante izango du. Maite dut, bai. Eta, hau, loditzen doian bitartian, egin gogu patata krema. Eta, patata kremarako erabili biot honek poltzan datozenak. Betiko patata eskatak. Ez dakit apur bat trampa dan edo estan, baina, askar aldera joko. Eta egisa danik osagaietan eta irakurtzen ibilina zenez, fijau nintzen, larogeita meretzia, patati da. Osa, ez da, zenik pentsatzen horrek, kutsatakoak eta horrek izango die, ez ainonak, baina, jo. Irinak eta gehituko dizkiot, eta ez. Azkenean da, patata, eskatak, die patata lehortu egiten da, eta, hortik atatako eskatak die, eta nik etxean izaten dut beti, ez dut erabiltzen normalean, purea inoiz zeiten diet, eta beti egiten dudanean patatakin, baina egia da pure askarra bat egiteko ondo datorrela, eta truko hemen erakutzi nizuen. Egun baten porru salda, eroleka patatak, erolako zerbait. Loditzeko, Bai, fina ateratzen bada, patata da azkenean, eta da patata bat, porru patata horietatik patata bat atara, apurtu eta botatzea moduen. Botatzen badiozu hori, berdina da, eta geratzen da, benetan krematxu eta gorputza ematen dio. Orduan, eta horrek iraungitza data izango du, ez da gitzen bat, milaka urteko. Bai. Eta bitartian joango gara gure aragisa mosten, ez? Esnia da ura berotzen dan bitartian gure patata eskatak berotzeko. Bitartian ingo hau biribilkisa. Hau jatetxetan normalean, biribilkiak erolan izaten dienean, azkenean, Patri izan duena, eguneko menuan da juten da, ez? Eta hau iten dana, urdai azpikoa eta mosteko gaiuarekin, horrela xerra guztia, perdinak atatzen dituzu, finero lodi, baina zu nahi duzuna... Honik lodi, behitxu, honek erreferentzia hartuko saria jarri dugu, eta hemen txek, bauko lan markatxo batzuk, eta holan, beraz lodi,
Bai, baina sarean Lobia hortako arakinek gomendatzen dizute, esate dizute, sarean, beitu, marka horiek erabili aldituzu, gero referentzi moduan hartzeko mosteko garaian. Beitu. Jak. Bitxu, olako xerratxo bat izango zen. Boa. Olako birukin, holan, patata gainin. Eta hau, jan alda beroa, guk ingo du moduan, baina hotzean ere oso goxua geratzen da, Aragia horrela hotzean, guk ez daukago oiturai, baina hemen iparraldeko herrialdetan eta aragiak horrela egiten dituzte, eta gero hotzean horrelako ospin olio bat siapearekin da, mostazakin egindakoarekin da. Ogitarteko baten, eta, bai. Ogitartekoan oso ona geratzen da, baita, Eta hor garrantzitsua da, bigarren atzetik datorren sukaldariari pixkat gordetzea, gero berak bere errezeta... Lasai, nik oso gutxi beharko dut hortik erabiltzen. Deniz, ez dut taperrik eramango etxera, sentitzen dut. Karri. Deniz, bai, Sigor, bai. Risottoa gustatzen jatzu. Bai, hombre. Eta empanadillak? Baita? Lasai, gaur ondo afalduko zuta. Listo. Bueno, abentxe gabiz gure eragisa amosten, zema xerra bihutxuzu gero zuk zuretako? Ba, nehozuna. Bello, horrela da Argentina txuleta jango luketen modua. Ez, lako tristuria. Bai, baina gisa. Eta bello, lehen ez duena saldu da, eta hemen ez daukagu labean erretzen baduzue, edozein pieza, azpizun bat labean erreta, txingarretan, gero komenia, normalen jentea hartuta, maira zeituen da mostu iten du ez. Hor komenia, 5 minutu aluminio paperarekin tapatu estali, beroa ez galtzeko, eta sukua bere tokira bueltatzeko, hor pausatzen ustean minutu batzuk beti komeni da. Berdin da, bai olako aragia, bai oiaskoa, labetik atara da ez zerbitzatu zeituan. Hartu, aluminio paperarekin bildu, inaldi olako tximinitxo bane izan eskero, politia geratzen da. Eta horrek utzi, eta hor barruan egon dien suku guztia bere tokira bueltatuko dira, eta mosten duenean askoz gutxiago aterako zaigu. Ikusiko duzue, zerra geratzen da. Eta oiaskuakin egiten dana da, normalian hartuta, paparraldera buelta, nik egiten du beti bizkarrezurra azpian, ez? Bai. Ataratzen dut, gero buelta ematen diot, paparraldera jartzen dut, papara bera begira, eta hor, sukuak paparraldera juten die. Aluminio paperarekin 10 minutu utzi, eta paparra xamurragoa geratzen da. Ez da horren lehorra geratzen. Probatu zazue, egun baten etxea. Truko bat, betxu zelako azkaren joten, patatian gauzia. Hemen Alex eta biok egon gara, claro. Patrizia dago bere biteli udako operazioarekin, eta Alex eta nire, bota gurina horri. Jarriotan ez negain gabetua eta ura, ordean, burbat. Bueno, hemen txau, geixo da, azkarra loditzeko, hartu irina, urakin. Eta hemen, ontxau, loditzen danien apurtxo bat, sartuko zau, ara gisa. Hau, 5 minutuz kosineuko, holan sapori hartzeko, eta gero serbitzatuko patata krema, eta aragisa. Bueno, hemen txauka gure biribilkia saltxan, zikorok ez da arrabia eta saltxan dan edo ez, baina ez da bain pikante. Eta hemen txau gure patata puria. Zer. Bitani, barri hartu, ez que barri gurian urteta jako eta gana. Baina, gaur egia da... Gero taperrean inoezek ez lapurtzeko. Bai, hau, ez da txarra, Ez da txarra, ez da? Ez da txarra, egia esan. Hemen txek jarriko. Pare bat, txek urbildu ingot pila bat, pixkat. Igual, batekin holan jarriko... Bai, batenerako, hau ez pentsa gure etxeko razio bat izango zen. Hau izango zen, orain txukun eta jartze aldera. Eta oin saltziakin, apurtxo bat. Baina, hori da, tamainoan arabera, lodieraren arabera, jarri alda, 2-3 xerra, oso fimosten baute lau. Baina, ni gustatzen zait pixka lodi, holan hobeto da. Hau da, gure biribilkia saltxan, gure plater tradizionala, gaur kontan. Vitali, hauek enduko ditugu, pixkate guzteko, zaurdezkata labana, egintzazu ohorea mesedez. Xamurtxu badau. Hombre, xamurra bai, baina... Pikantian, bilurra zabez. Ez, dao! Pixi! Bitu, biharrengo duan ikarrezeta atantzeko bat. Bai? Bai, horra, herrialde hortan nahiko lan pikantea egiten. Ez dau bixi, benetan, Ez dau. Xamurra. Xamurra, patata purearekin egia da, bitu, asko lehuntzen dio. Bai, ez da. Pikantea. Baina... Hora gertzen da bukaeran. Bai, baina saltza bera bakarrik ez. Probatu du gazpuntuan da jartzeko garaian da probatu dut, ez da.
Eta ontxe orduan, honekin zein biozu? Bueno, aukera ezberdinak emango ditut, hainbat aukera, baina egin, nik bitelik eskatu dira. Nik aukerak bialdu nizkion, Patrizia, hau, ero. Bakizu ni oso risoto salean izela eta biribilki risotoa. Hoxe. Bueno, gaur eguna berezan gero, berzio moderno bat ero, eta hemen egon izan pentsatzen eiki holako mus bat ero honekin birrinduta ero apar bat ero temperatura basuan ero, eta esan dute. Aukera ezberdina Patri hartuta WhatsAppa. Patri, inaldu risotoan, inalditu empanadillak, inalditu kroketak, inalditu piper beteak. Zein nahi oso? Ni arroza... Arroza beti ondo sartzen da. Beti ondo. Eta risotua. Risotoa dingo du, biribilki risotoa. Eta nola ingo dugu? Tipula erregosten jarriko dugu, arroza gehitu, ardo txuria bota, eta hau lurruntzen denean, hasiko gara bustitzen, lehen Patrik egindako salda eta lehen egindako saltza pixkatekin. Eta biribilkia moztuko du zati txikitan, gehituko diogu, gurina botako diogu, parmesano gazta pixkat, eta listo. Eta gero, beste aukera bat ekarri dut, denbora ematen badigu, eta ingo ditu empanadilla batzuk. Nasiko dut, horko haragi pixka bat, kipula erregoziarekin da hori, empanadilla batzutan bete, eta barrura. Eta barrura, baina esan dagoa, piperbeteak inalgen ituen, kroketa batzuk. Eta hori balio dute, gu biribilkia, baina edozein haraki gixatu, sobratzen bazaizu, Hori, bueno, bai, gorrengo gunean, ero bi egunetara goxua dago, ero izozgailuan sartu, baina bestela, esan dagoa, piperbeteak, lasaina bat eiteko, ero... Bai, pasta batekin. Edo zer egin alduzue. Bai, danakin. Danakin, bai. Patata batzuk, eske danakin. Azkenian. Bueno, janari aprobitxatzio bai, nik uste dut badala... Arte bata. Arte bada eta aurrezteko modu bat, ez? Azkenian, sobratzen jatzuna, bueno, gero kreatibidea sartu hor barnuen da, beste plater batzuk sortu. Orduan, hortan ze sartu daike hori? Sopak, bebai, ez? Bai. Sopak kroketak lehen esan duguna, kroketan ikusten dut dila ospetsuenak. Lehen ez, itxen zanolako kosido bat edo. Bai, eltzekari handi bat, bai. Hori da horrekin itxen ziren kroketak. Gero bebai, marmeladak eta horretako bebai izaten die. Soberakinak eta aprobetxatzeko, ondo ez? Askotan, heldutako fruta aprobetxatzeko, da ez botatzeko, aprobetxatzen den zeo zer. Torradak ze di azkenien? Bai, ogi torrara, ogi lehorra, ez du narabile, eta horrekin inaldozu. Ez netan bustitxa da... Baratxuri sopa inaldugu ogi horrekin, inaldugu saltza loditzeko, inalditugu, postre moduen torradak, ogia, ez da inoiz batez, ero apurrak, hauek hartzaian apurrak, hartzai apurrak, Mahatzakin, zu probazu? Ez, bai, entzun da daukat, ez du probatu. Oso gozua. Bai. Azkenean nolako koipeko gauzak, horrek azkenean koipea badauka, urdaia eta iten dut, ogiak hori zurgatzen du, eta fruta zerbait olan hori arintzeko ero sartzeko... Ondo sartzen da. Ondo sartzen da. Bueno, Patri, jarraitu baino lehen hau, hemen daukat aragizalda. Aragizalda honi, gehituko diot, zuk lehen erabilitako saltza. Bai. Orduan, bueno, gure arroza joango da egiten, ja biribilkiaren zaporearekin. Biribilkia botako diogu, baina era berean, saltza erabiliko dugu, hau bustitzeko. Oso, no? Tipula erregosten. Zege, jo, beste aukererik? Ez da, orduan, aprobetxatzeko, janaiz aprobetxatzeko eta nik ez dakit ezagutzen dozun badau aplikazio bat, mobilera geizten dozu. Entzun dauka, baina ez daukat ez dute, ni... Ez daukatzu? Ez daukat. Bueno, too to go deitzen da, eta hori geizten dozu, zure elbidia sartzen dozu, ez Durangaldian. Bai. Eta orduan, agertzen jatzu, bertan dauzkasun dendak, jatetxiak eta... Daukatena generua ja... Generua, iraungitze data edo, badaukana oso hurbil, eta orduan aldozu hartu 150. Abitu, zona. Bai, erdi presidan. Orduan hori gertatzen da erdipresidan, arategixetan, eta jatetxietan. Igual, ez dakizen bat, baskarin daue gau, ez? Imagina gaurin dauela, biribilkia saltxan, bisarkoia ezin dela aprobetxau da, botatzia baino, jatzen daue aplikazio horretan. Eta presio merkeagoan aukera zukera maten. Hori bai, juen bizara dendaia itxitzen dauenean.
Orduan, gabeko igual 9-etan, 10-etan, osea, ezin zara joan, 5-etan tase daukotzu. Ez, beti izaten da, dendak eta itxitzen da benean. Gure etxe azpiko fruta dendak dauka, bueno, berak egunero dauzka bi atal, holan apal handi, eta dauka fruta itxusia. Eta dana da, eguneko 89 zentimotan. Dana da, 89 zentimo. Kilo, 89 zentimo. Eta nizate jo, hori, fruta itxusiak, ero txikiak, ero pixkat, ikutua ez da, gehien badia itxusia direnak, eta oso helduta daudenak, agian jartzea jo, banana ia daudenak, beste bi egun iraun ezkero, ez daudela saltzeko moduan. Eta horlako gauzak, eta beti daukaz zerbait. Eta ia da, ondo dator, handik, gaina kanpoan izaten du ikusteko moduan, eta esate du, 89 zentimotan, kilua, fenomeno entortzen da. Segun zer erosten duzun, eta ez du ezer botatzen berako lan. Eta ia da horrekin lortu du, berak ez da, horrekin lortu dut lehen ez zuen egiten hori. Eta hori lortu dut ezer ez botatzea. Bitu, ondo dau. Ezkenen ideia pila bat dauz, batzuk pribaoak diena, hori aplikazioak eta, baina beste batzuk bai, eure bai itxen dauela. Horako ekimenak, ez? Bueno, tipula erregozita, arroza botako du hemen, eta honi. Zuz da, eolan errezetekin gehiago berreta biltzen dozun gauzia. Gehien, nuke esan, ez dakit, dana normalean gure etxean berdin jaten du, nahi dut esan. Arroz egiten badut, egiten dut, asko ero aldute arroz txuria tomatearekin, gero gorde egiten dut, eta erori berotu egiten dugu, 2-3 egunetara, eta jaten dugu, baina bere hortan. Ero sobratzen bazait, oi askoa ere, ez dut gero hartuta ensalada bati botatzen, ero... Ez, hartuta bere hortan, ero lehatza, arrautz estatuta, egiten dut, sobratzen jatzuna? Hartu eta egin beharrean beste, ez dakit, gero arrain budin bat eroin beharrean, pastela eroin beharrean horrekin, inaldala. Urrengo egunerako faltzeko utzi da. 2 egunetara, 3 egunetara, mikroin labean berotzen duzu, eta bere hortan jartzen. Ez da berdina, baina, bueno, ez naiz gehiagik komplikatzen egizan etxean. Nigo asko herrian dako bai, ze normalian gu gara, ez dakit kasualidadia, papar saliak bixar. Eta da, izterrak beti sobratzen dira, da izterrekin beti itxen dugu, oi asko erre bat altzen duen iran kanpuen, paparrak jan, saltzekin, patatekin, entzaladekin. Gure etxean beti paparrak handau sobran, Ja, badakit. Eta gero izterrak, hori, aragisa desegin da horrekin itxe itxugu. Sopak edo, normalian horrek, mexikar, tortitak eta horrek itxeko erabiltzen dugu. Eta egon nahi zaur pentsatzen, baina egia esan, lehen baiten nuen dilistak zeni oso dilista purean jateko salean, ez? Bai. Ni purean ezberdina da, ez dakite aldatu iten da. Eta nire txikiei ez dira lortu hori etxe. Orduan, dilistak gure etxean jango lituzkete gaur, bihar eta etzi. Eta berdin da txitxirioekin, garbantzu, babarrunekin edo koiarako gauza jaten dituzte nahi beste. Ze ondo. Bueno, ardo zuria lurrundu zaigu, eta risotto bat, hemen jungo gara oin, botatzen salda, beharrala, eta 5 minututara, hemen mamurtu dut pixkat, biribilkia hori gehituko diogu, eta hori gehituko diogu, eta gero esan dakoa, normalean bakizue, hartzen duen. Bera behar duena, gutxi ora ere, 300 gramo jarri ditut hemen arroza, honek beharko ditu, ez da doblea, honek litro bat, eta pasia hartuko du, jakin baita arroz honek, arborio arrozak gehiago zurgatzen duela, ur gehiago hartzen duela, orduen gehiago beharko dugu. Ontxe esaten duzula, ura hartziana, bauka gainera arrozak, jateko baino badauka beste erabilpen, anitz batzuk. Eta horrein artean dau, ezetasuna xurgatzeko, hori ez, ahalmena. Zuk ikusi duzu, igual norbaitxei jaustengako mobila, uretara, komunera, dan ikusi duzu, horrelako bainera bat arrozez beteta, dan mobila. Baina horrek galdera da, txorien eta romesedez, erantzun. Funtzionatzen du? Nik uste baietz. Ezetasuna, baina zenbatea, sartu bat zaizu, igeri lekuan, 5 metroan bera, egonda 2 minutuan, atara duzu telefono hori, gero arroz artean, nolako poto batean itxita sartu duzu, behar duen denbora. Nik uste dut hor komenik jatzula beste mobil bat erostie. Baina nik uste dut horren jausten jatzula, minutu bat edo busti jatzula, ez dakit, igual kafe bat edo erori jatzula, mai gainen da justo mobil ezauen, ez dakit, olako gauzan dako eta nik pentsetan dut?
Guk etxean, gure seme amaiorrendako audifonoentzako daukagu olako humifikador, olako katxarroa gailu bat, ezetasunak kentzen diona. Eta esan, gertatu izan zaiden, olako zerbait, ura sartu zaidona, han sartzen dugu, eta horrek egun batetik bestera, katxarro horrek ezetasun guztiak kentzen dio. Baina bestea nik esate izut entzun daukadala, baina ez dut inoiz ez dakit lagunik gero, bai, funtzionatzen du. Bueno, funtzionatuko du, suposatu. Bai, ni pentsatu bai, ez dakit. Gero, erabiltzen da bebai arroza esfoliante bezala. Holan, arroza itxen da xeatu, eta orduan hautzien moruan, eta orduan, gorputzan toksinak eta ataratzeko. Bakitzu, gela, holan, arroza apurtxo bat, gorputza igurtzita, asko xua bide dugu, mozeta. Patri, hemen kamara guri grabatzen dira, ez daude zirikatzen, ez? Hau serio da? Bai, eta gailtzen daztako, Jendeak itxen dau kafiak inta holan bebai. Da holan masajiak emoteko da holan, igual dutxen zauz, da hori gelapurtxo bat, kafiakin, holan, kafe xeatua ja, eta horrekin emoten dau, eta suabiagoa geratzen zela. Nik nahi xadot, esfoliante bat erosti da jazta. Baina, naturala. Bai, a ber, nik... Horrega, hilako zelulak eta kentzeko. Nik bai, horrek badaude poltsatxo, mikrobion labean sartzen ituzunak, eta ez, horrek... Baina hori arrozakin itxen da, hori beste hasi batzukin itxen da. Arrozakin ez da itxen, nik arrozakin ustez behiten dala. Nik asixekin eta ikusitxe daukat, baina... Bo, nik arrozakin bat izan mikrobion labean sartu 2 minutu eta horre... Malabaretako bolak egiten ituen arrozakin. Hartzen zen ituen globoak, moztu, globoak hone puztu egiten dinak, puxikak. Hartu eta arrozakin bete, eta ero beste globo batzuk aroetan moztuta, horrekin bola, eta malabarak iteko, eta hori oso ona da eskuak lantzeko, indartzeko, eta aktibazio, eta eskuekin lantzeko. Nik ezagatxiki, plastikan eta ikasgaia auki gauen ikastolan, bai? Ez dakit eskupilota baten gauen arrozakin, da gero larruakin josi da, arroza zaukan barruan. Ez kointxen asakorratzen, horrek boteik esan horrek, karo. Horrek kanika saltarinak honen gomaskoak eramate dituzte barruan. Bai, ez dakit zauko zen barruan, Bai. Bueno, eta gero, usaintxarrak kentzeko. Esaten da. Ontzi baten sartu arroza eta olixo lan, olixo tanta batzuk bota, eta esaten da, usaintxarrak kentzekola ontzi xai. Nik hori, ez dakit. Nik hori ez dut entzun ez dakit. Indiko denik entzunez. Ingoa. Bueno, kontua da hemen arrozakin ideiak eman bitartean, gure arroza egiten ari da, probatu zazu egumaten arroza jateko. Ikusgarria da, benetan goxua da, eta agian erokiri bat iruditzuko zaizu, baina oso goxua da. Eskontzetan nolan botatzeko. Bueno, nik hemen ekarritxot honek empanadillan orea, eta, beste aukera bat. Hemen daukaz kipula eta piper berdea pixka eta erregozita. Hau, bota hemen. Zure plateretik, pure pixka bat hartu. Hartu. Nahi duzun beste. Saltza pixka bat hartu. Eta honekin, inalditu olako empanadilla batzuk, beteta. Hau, beteko ditugu. Eta ingo dituguna da, gero arrautzarekin margotu. Eta labean, momentu batean, iningo dira, gure arroz honek egiten tarratzen duen denboran. Ez errez, rau. Begira, hau ze krematxu geratu den, baina oraindik... Krematxu haua. Krematxua utziko dugu, gurin pixka batekin. Pixka batekin. 100 gramo, Piteli, ez da asko. 100 gramo ero 60 botal genizkion, Eta gazta pixka batekin. Eta gure risotoa, momentu batean, eginda. Eta hau, egin alduzue biribilkiarekin, gixatu normalarekin, risoto batek egia esan, dena onartzen da. Txalmasairo batzukin bebai hori, krematxu garatuko zan, ez? Txalmasaia gure txian sobratu ez dien. Hori egisa da. Normalean sobratu ez dien. Gol bitxartien joan gonez labatik ataratzen, bai, honek empanadillak. Sartu ditugu horrin dituguna da hori, Bete, gero arrautzarekin eman diogu inguruan, beste batekin itxi, eta ero, olako molde batekin moztu ditugu, arrautza pixkat gainetik bota, eta lara bera. Zema gustatzen gaten zigorrek itxea pluralien, zenik ez dut ez behin. Eta moztu ditugu, moztu ditugu. Bai, inditxu, hau, Patrizia tartean zegoen. Hau ez ditugu daztatuko, gure errezeta, hau zan. Biribilki risotoa.
Eta hori da, bueno, gero aukera bat eman dizuena askarra egiteko, eta lastatu aldu zuena. Hemen utziko dizut. Eta? Hartu bat. Oliba olio pikante bat, hola. Ez, bitu, baina piper buelta batzuk, bai. Bitxua. Bitxu bat. Oinarrian... Hombre, oinarria ona zan. Oso ona zan. Orduan, hemendik zerbait txarra ateatzea ezinezkoa ia patatik. Egon behar da, bero, baina ez, urrengoa. Bero bai, baina goxo be bai, Merezi dau, mingaina erretzean. Oso ona. Oso goxua bai. Eta lagunok, honekin, eskerrik asko horre oterren, egunero bezala, eta bihar berriro hemen izango gara. Estan...